zuekin, semeok, aitor, izango benitasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki da jainko guztizatzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, etiko bizitzala. Haintza zeruetan jaioek hori, eta bakea arego guzti, hain eta ere zertu batu, horazu, ereita horazu, horesko zuri, hausko ezatu, eskoak zuri. Jainko jauna zeruko gure, jangoeko aita guztiena, jauna zerbakak Jesu Kristo, jainko jauna, jainko alimento, aita eski. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun edera. Aitaren eskumenean jarri izan duzu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik koiko badu Jesu Kristo, Espiritu Santu honekin, jainko aitaren artean. Amen. Egin dezan, otoituz. Hoi jainko, harri biziz eta bereziz eraikitzen duzu zure egizaren etiko etxea. Ugaritu zure egizari emandako toaiak, zeruko Jerusalem gero eta handiagoa egiten joan dadin. Zure seme Jesu Kristo jaunaren eta zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta bekarizibaita, gizaldi eta gizaldietan. Ezekien profetaren mundurik. Egun haietan, jauretxeko atalia eraman ninduen gari benduak. Jauretxeko ateaztik ura zegion sortatu duz. Jauretxeak sortatu duz begira zegoen. Ura berriz, jauretxearen eskuidarekin jaisten zen, atalearen egoadera. Iparraldeko atetik aterara zeginduen, eta etxe inguruan batera eguzkiatera begira zegoen atetik eman, eta ere eskuidaretik zikoan da. Eta horrela izan zidan, gaur sortatu duz dihoa, eta Araba ibaia jaitsi eta usteko itxasoan sartuko da, eta itxasoko urak garbinu egiten ditu. Ibai hori norrara sartzen da, hanko uretako bizin guztiak biziko dira, eta abaiak ugari izan dira. Urau, ara sartu ezkero, itxasoak garbinu egiten dira, eta ibaia sartzen den toki guztietan biziek izango da. Ibai horroan, haren bazter bietan, mota guztietako zuaitz fruitudunak izango dira. Haien oskotik ez da egoniko, ez zaite fruiturik bukatuko ere. Igero, fruitu berriak emango dituzte, horko urak sabutegitik sortzen baitira, eta fruitu horiek janari izango dira, eta oskoak sendagai, jaunak esana. Erantzun sanua. Jerusalem da goi-goikoaren bizileku guztiz santua. Jerusalem da goi-goikoaren bizileku guztiz santua. Jainkoa dugu goteleku eta indar, ura atera zain eskualdian laguntzak azkar. Horregatik ez dira bendutuko lurra bada dartaratzen, naiz mendiak itxasatik erortzen. Jerusalem da goi-goikoaren bizileku guztiz santua. Dudak eta den jauna gurekin, Jakob jainkoa gaztelu sendo gurekin. Zatozte eta ikus jaunak eginak, lurrean egiten dituen argi-argiak. Jerusalem da goi-goikoaren bizileku guztiz santua. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa santuaren burutik. Handiak burutaren bazak dauden zegoen, eta Jesus Jerusalem egin zen. Jauretxean hiri, argi eta uso saltzaileak hartu zituen
zioten, ze ezaugarri ematen duzu hori egiteko. Eta Jesusek, xeratu ezazue jaudetxe hau, eta 3 egun jasoko dut. Judutarrek erantzun zioten, 46 urte behar izan ziren jaudetxea egiteko, eta zuk 3 egunean jaso. Baina Jesusek bere gorputzaren jaudetxea esaten zien. Hilen artetik berpiztu zenean gogoratu ziren ikasleak kontaz, eta sinistu zuten liburu santuak eta Jesusek esandako hitza. Jaunak esanak. Gaurkoan Eliza ospatzen du laterano Elizaren dedikazioa. Hain zuzen ere, bi gauz hartzen ditugu gogoan. Batetik, Eliza bi burutara urratu dezakegula. Kristau guztiok osatzen dugun herria bezala, jagoikoaren herria bezala, Jesu Kristoren artaldea, Jesu Kristoren gorputza ere bezala, eta mundukotan berdu dezakegu Eliza modu espiritual batean. Eta ezakarrik biziki daudenok, baita ere, hilakoek ere osatzen dute Eliza, zeruko harinek eta baita horaniak ere. Eta bestetik, Eliza berdu dezakegu halako templu bezala. Eraikuntza fisikoa bezala, argiz egindako templua bezala. Eta nahiz eta garrantzitsuena Eliza espirituala izan, eta jagoikoaren herria nahiz eta garrantzitsua izan, horrek ez du esanik templu fisikoak garrantzirik ez duenik. Are gehiago gaurko baten behotan ikusten dugu Jesusek Jerusalemko templu zabalek asko estimatzen zuela, eta bere santutasuna toki sakratu bezala sakramentuak orduan zeuden, baina jagoikoari otu ziriko tokia, jagoikoari dedikatutako tokia bezala. Eta guretzako ari importanteako dira toki sakratuak. Bertan, Jesusek utzitako sakramentuak ospatzen ditugulako eta bereziki eukaristia. Horregatik, Eliz, batez ere katedraletan eta toki importanteenetan, Eliz horren dedikazioa ospatzen da. Nolabait ere, halako zerbezi bat egiten da, aldanean halako harrikustu bat sartuz, eta orazio batzuk egiten dira, leku hori sakratu bihurtzeko. Eta horietako batean gaude, egiteko parrokian. Eta gaurkoan, Laterano, San Juan Laterano, Elizaren dedikazio ospatzen du. Hain zuzen ere, Erromako katedrala bat da. Aita santuaren, Erromako abezpikuaren egoitza sedea hoitxo dira. Erromako daude, lau basilika nagusi. Hala esaten zaigu, eta gure katolizismo osoa lau bakarra lau basilika nagusi. Batetik, San Pedro, bertan San Pedro lurpera duelako, eta hain zuzen ere Aita santua horbizi, Vatikano dago bakarra, San Pedro. Bestetik dago San Pablo, garai bateko erromatik kanpo dagoena. Eta hor daude San Pabloren gorpua eta ezurraketa daude lurpera ikabaita ere. Gero dago Santa Maria Maggiore, eta dago baita ere Roman, eta han batez ere Ama Virginari dedikatutako basilika dugu. Eta azkenik San Juan de Letrán, San Juan de Letrán basilika eta bat da, hain zuzen ere, Aita santuaren katedrala. Erromako abezpikuaren sedea. Katedrala bezala ospatzen ditu gauzak, Aita santu han ospatzen ditu. Eta gaurkoan, hau ospatzeak alde batetik, Eliza osoa egiteko dugu gure lotura hori berritu nahi dugu. Pentsatuz, hartzai bakarrak egiten. Jesus eta hartalde bakarra osatzen dugula ere herria hain zuzen ere, eta gaurko egunotan oso bereziki Aita santuarekiko gure lotura. Pedroren ondorengo bezala, Jesusek Pedrori esan zion, zuzera harria eta harriokin gainean eraikiko dut nire Eliza, eta inparno egidarrek ez dute garaituko. Eta Pedroren
Eta egin ditzagun orain gure eskaerak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egunetan lanik gabe dauden guztien jaungoikoak edo bezala lan egiteko behar den osasuna eta bizitzeko behar bezala den lana. Eska dezagun jaunari. Chiedere al Signore che dia la pace terra e voglio chiedere pure per Marlene eppure per un'altra amica che pure è malata Lucina, chiedo al Signore che dia a tutti e due la salute fisica, pure chiedo al Signore che dia la forza psichica eppure una fede profonda perché il Signore prenda tra le sue braccia quali chiediamo tutti. Esca del stadio con jaunari. Entzun, baita una bihotzez egiten dizkizun eskakiak. Zuko dizogu jaunaren bitartez. Onar jauna egiten dizugun eskaintza eta nahi duzu hemen otoitzean bilduta gaudenoi sakramentuen indarra eta gure otoitzaren zuritua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin ora bihotzak eskerrak jauniko gure jaunari egokida bai eta zuzen orai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jaunikoan guztidun betiedeko horri otoitzetxe guztietan zaudezu eskuzabal eta zure graziaz beti akuruz zuk egiten dituzu Espiritu Santuaren bizireko bizitza santuaren arteaz biziratxo beti eta
jauna eta santotasun guztiaren iturri, santu egizkiztu bada, ogitako hauen zuen espiritu itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa da, hori hartu, eta eskerrak emanez akitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jak guztion dutatik, hau bere gorputza da zuentzat eman dena. Afalagoan berdin kamizaturik, berriz bere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztion dutatik, hau bere odolaren karizan da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire odegarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen egintza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamena ekaniza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabalduek dagoen zure izan, eramazu maitasusna Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzearekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean mandinan gure semeteak eta hildako guztiak. Bereziki Paskuale, harritzazu zure aurpegiaren argitan, erruki izatizkigu arren, guk guztio betiko bizitza egitxe dezagun, Jakinkoaren Maria Doatsuarekin, San Jose Teresinarekin, apostolu santu egin eta gizaki guztietan zure adesile izan den santuekin, haiekin batean gure zantzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jakoiko alduzun hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerutan zena, santua ezamen zure zena, edo bere zure arrenua, egin bere zure arrea zerua bezala horregaren, emainan zure horregia, harkak gure zorra, guk ere gure zorroi harkatzen dira, eta ez zentuten atera gaitza zuikauna, gaitz guztietatik ebai guzu bakea duen motan. Zure errukiari eskartekaketik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaiko dela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bidotxa, Una hemen jangoikoaren bidotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion osoak jaunak egin dituak.
butoituz. Lurreko eliza, zeruko Jerusalem ezaugarri egin duzu Jainkoa, sakramentu honetan